Euskaldunok guk geuk kontatu behar diogu gure buruari gure historia. Gurean zer gertatu den guk kontatu, eta ez kanpokoek esan halakoak edo bestelakoak garela. Horregatik nire liburuetan memoria oso elementu garrantzitsua da. Kasu honetan, Bilbao New York Bilbaon kontatzen da gerra zibila. Eta gerra zibileko pasarte batean kontatzen da Santi Meaberen istorioa. Santi Meabe zen politikari errepublika zale bat, eta bere zaletasuna nonbait zen txoriak haztea, txori kantariak haztea. Gertatu zena zen, gerra zibilean, bomba batek eztanda egin zuela hemen bertan, eta bapatean txori kantari horiek guztiak libratu egin zirela kaioletatik. Nonbait, momentu zail batetik, bomba batetik, gaizki pasatuta, gero kanta sortu zen itxaropena, esperantza.